Ordainagiriak edo zergak ordaintzea, ustekabean dentistarenera joan behar izatea, edo atzeratu ezin den zahar berritze lan bat egitea. Asko saiatu arren, zenbaitetan, gastuak ustekabean pilatzen zaizkigu, eta gure poltsikoak ikaran jartzen dira eta planak aldatu. Agian ez dakizu, baina horrelako ezustekoetarako, online bankaren bidez ordainketak geroratzeko aukera daukazu. Jakin nahi duzu nola? Lehenik eta behin, jakizu zerbitzu horri esker, 160 eta 2000 euro bitarteko ordainketa guztiak gerora ditzakezula. Ordainagiriak, zergak, transferentziak eta txartelarekin egindako erosketak. Oso prozesu erraza da, eta aukeratzen duzun epearen araberako gestio komisioa du. Ordainketa bat geroratzeko, zure online bankan sartu behar duzu aurrena. Barruan zaudela, geroratu nahi duzun ordainketa bila dezakezu, goian eskuinaldean duzun botoian klik eginez. Edo, ordainketa egiteko erabilitako kontura joz zuzenean. Erraz aurkituko duzu, azpian geroratu aukera izango baitu. Ordainketa identifikatutakoan, sakatu geroratu aukeran, eta geroratzearen baldintzak ezartzeko pantailara joango zara. Kargua zerregunetan egingo zaizun erabaki dezakezu, eta eragiketak zenbat iraungo duen, 3, 6, 9 edo 12 hilabete. Aukera horietako bakoitzean, eragiketaren interesari buruzko informazioa eta guztizko kostua izango dituzu ikusgai. Behin aukera guztiak hautatutakoan, egin klik jarraitu aukeran, eta eragiketaren laburpen orrialdera joango zara. Han, datu guztiak berrikusi ahal izango dituzu. Datuak zuzenak badira, eragiketa amaitzeko, klik egin beharko duzu zerbitzuaren baldintzei buruzko informazioa duten 3 dokumentuetan. Eta ostean, dokumentu horietako informazioa irakurri duzula berresteko laukian. Dena ondo badago, sakatu jarraitu eta berretsi eragiketa, SMS bidez mugikorrean jasoko duzun gakoa idatziz. Sakatu jarraitu eta listo. Kezka bat gutxiago eta segi zure planekin.